ekitatea sustatzeko. Zuen negozioa, gure miseria! Zuen negozioa, gure miseria! Zaintza lanak publikoa! Gaur, hirugarren sektore sozialeko eguna ospatu da Donostin, non instituzio ezberdinen ordezkariak, politikariak eta sektoreko enpresak parte hartu duten. Gaur, Lab Sindikatua, soziokomunitario sektoreko kideekin batera, bertan mobilizatu da. PNV zein enpresa pribatuek gure sektorearen privatizazioa bultzatzen dute eta horren aurrean Lab Sindikatua argi dauka zaintza sektoreko langileak publikoak direla eta publifikazioa exigitzen dugu. Hauteskunde kanpaina hasita, gure aldarrikapen aurrean PNV zein Urkulluk ikusi duen alternatiba bakarra izan da polizia langileen kontra oldartzea.